Euskal kantagintza tradizionalari begiratzen badiogu, ikusiko dugu utxune handia dagoela, eta feminismoaren oinarrietako bat emakumearen bizibilitatea den heinean, horre dago kantugintza tradizionalak markatzen digune erronka. Akaso norbaitek esan dezake kantuek ez dutela emakumearen irudi itxi bat eman, baina gertatu dena da emakumea ez dela agertzen. Ez da agertzen ez kantetan, eta ez dugu ikusi azkenengo urteetan herriaren eta hizkuntzaren evoluzioa markatu duten fenomeno askotan, eta burura datorkita adibidez ez dok amairuk suposatu zuena bai politikagintzan bai kultura arloan, baina horre nabaria da emakumearen falta. Emakume abeslari asko geratu ziren fenomeno horren kanpo geratu ziren, eta aztertu beharra dago zergatik gertatu den hori horri buelta eman ahal izateko. Bertsolaritzak modu askotan jabetzeko aukera ematen digu, ez? Alde batetik intelektualki azkenean garuna landu beharra dagoelako, ez? Bertsotan aritzeko eta burua argi mantentzen laguntzen digulako, eta beste alde batetik oholtza gainera, plazara, gaztetxe edo tabernetan jende aurrera ateratzen garenean biluztu egiten garelako, ez? Eta bilusten gara bizentzutan. Alde batetik fisikoki, ez, gure gorputza jartzen ditugulako jende aurrean, horrek suposatzen duen guztiarekin, ez delako bakarrik gorputza bera, delako gure janskera, egiten ditugun keinuak, hartzen ditugun posturak, ez, guzti horrek eragin bat daukalako, nahiz eta gu konstiente izan ez, eta beste alde batetik gure ideiak, gure sentimenduak, gure pentsamenduak publiko egiten ditugulako, ez, jende aurrean adierazten ditugulako. Eta bertso eskoletan hasten garenean ez, baina esperientzia eta denboraren poderioz jabetzen gara benetan horrek zer suposatzen duen, ez, konstiente egiten gara, eta egoera hori kudeatzen asmatu eskero eta jakin eskero bertsolaritzak boteretzeko kriston tresna, ez, ematen digu. Azkenengo urtetan ikusi ditugu zenbait fenomenok iraultza suposatu dute kantugintzan eta kultura orokorrean, eta adibide horien horren adibide bat aipatzearren, Zea Maiz taldea aipatuko nuke. Taldeak berak badauka bere indarra, baina Zea Maiz askorentzat ez da Zea Maiz, Aiora, bera da. Aiorak izugarrizko presentzia lortu du, eta hori oso lagungarria izan daiteke oholtza batera igotzeko zailtasunak eta beldurrak dituen emakumeentzat. Eta gero aipatu beharra dago, nola ez, Maialen Lujanbiok suposatu duena. Bertsolaritzari dagokionez eta kulturari dagokionez oro har, baina baita ere ikuspuntu politiko batetik, izan ere Maialen Lujanbiok iraultza egin du oholtza gainean, ez bakarrik emakumea delako, baizik eta orain arte planteatu ez diren gaien inguruan abesten hasi delako eta mahai gainean jarri dituelako gai horiek.